Losin 2002 zuzendaritzako 36 lagun kaleratu nahi dituela eta langilek mugagabeko greba hasi dute. Gaur goizean manifestazio egin dute Iruñan. Nafarroak Txinako Gansu probintziarekiko konpromisoa indartu du 2018rako lankidetza plan baten bitartez. Nafarroko gobernuaren adierazpen instituzionala LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren karietara foru exekutiboak hainbat ekintza bideratu ditu kolektibo honen alde, Ollo kontseilariak prentsaurrekoan adierazi duenez. Adriana Eranzuz Azpilkuetaren Iruña argien hiria izeneko kartelak iragarriko ditu 2018ko San Ferminak, Gazteluko plazan dantzan ari diren erraldoi amerikarren erritmoarekin bat. Etorkizuna Nafarroan esku goiburuarekin osatuko dute giza armarria larunbatean Iruñako Gaztelu plazan. Nafarroak 105 milioi euro aurreztuko ditu 12 urteetan, birfinantzatzeko foru komunitateak autonomi komunitate bat 20 urteko epean finantzatzeko kosturik baxuena lortu du. Kantu eta hitza zikloaren barne Miss taldearen kontzertua gaur erraldoien txokoan Ilunabarreko 8:30. Losin enpresako langileak manifestazioa egin dute gaur Iruñako udaletxeko plazatik abiatuta Nafarroko jauregira arte. Losin 2002 enpresak aurkezturiko erregulazio espedientea eztabaidatzeko hasitako negoziazioek bide erdia egin dutenean maiatzaren 9 ez da sumatu aintzinamendu handirik. Losin 2002ko zuzendaritzak bere horretan jarraitzen du, 60 enpleguetatik 36 kaleratu nahi izatean. Hori ikusita plantillak greba mugagabe bati ekin dio, Nafarroko lantegiko enpleguari eutsi nahian. Losin enpresako batzordea elako 5 ordezkariz osaturi dago eta aeronautika sektorean aritzen da. Zehazkiago, errateko robotak egiten ditu hegazkin eraikuntzarako. Konplexutasuna itzaleko makinak ekoizten ditu, hainbertze zehaztasunez ezen mundu mailan iaia lehiakiderik ez baitu. Hori izan zen arrakastaren gakoa Nafar sorleku konpainia horrendako, eta horrela eginez, bere produktua munduko bazterran hitzetara eraman zuen. 2012an Kataluniako Ariteix enpresak Losin eskuratu zuen eta 2018an Ariteix bera izan zen xurgatua Txinako Abiken aldetik. Handi goiti oso erabaki okerrak hartu ziren eta horrekin batera sektoreak geldialdi bat izan zuen. Orduan, zuzendaritzak argudio nahikoak bazituen erabaki zorroz bat hartzeko. Ere bat, sustatzea eta horren ondorioz 60 langiletatik 36 kaleratzea. Baina Losingo langileak salatzen dute erabaki horren atzean bertze helburu badagoela, alegia Ariteixen eredua ekartzea. Erran nahi baita alden gutxieneko egitura bat garaian garaiko lanak azpikontratualizateko. Oraingo erearen negoziazioa hasi denetik batzordeko kideak saiatu dira erakusten zuzendaritzaren proposamena ez dela bideragarria. Lanen konplexotasun maila altoagatik eta lan hoiek egiten ikasteko kurbagatik, baina batez ere zuzendaritzak gerora begira Losinen izan nahi duen plantilla urriarekin bideragarria ez izateagatik ez da epe laburrera ere. Alde horretatik langileak beldur dira konpainiaren benetako asmoa ezote den makina hoiek etorkizunean Txinako Abik enpresan ekoiztea, han makinaren inguruko prozesuak integrazioa dagoeneko egiten baitira, eta hemen fabrikazio baino ez. Testu inguru honetan Losingo plantileak uste duten Nafarroko erakundek, hau da Nafarroko gobernu eta parlamentua esku hartu behar dutela Losinendako proiektu bideragarri bat bilatzen eta lanpostuak mantentzen. Gainera kontuan izan behar da azken urte hauetan Losin 2002 Nafarroko gobernuaren diru laguntza oparoak jaso dituela. 2008 urtetik 1.622.487 euroko diru laguntzetan, eta 3.926.000 interesi gabeko maileguetan.
Garapen ekonomikoko lehendakari ordea Manu Ayerdik lankidetza hitzarmena sinatu du Txinako Gansu probintziako herri kongresu batzorde iraunkorreko gobernadore orde He Werenkin. Bi administrazioarek hezkuntza, kultura, enpresa eta turismoaren arloko proiektu zehatzetan lankidetzan jardun dezaten. 2017ko ekainan Nafarroan lortutako akordioak berretsiz. Sinaketa honekin bi administrazioen arteko azken urteotako trukea erraistu duten adiskidantzazko loturak sendotu dira. Manu Ayerdi berariaz nabarmendu ditu 2018ko lortutako akordioak hezkuntza arlokoa, ezagutza eta berrikuntzako erakundeen arteko loturak estutzea ahalbidetuko duena. Turismoren arlokoa, bizitak eta trukeak egiteko proiektuak bilduko dituena. Eta Gansuko enpresei Nafarroa bizitatzeko aukera eskainiko dieten jarduerak antolatzeko akordioak. Gainera, apartekotzat jo bi eskualden arteko topaketa hau 2018ko bide horri egokia definitzeko balio izan baitu. Honi esker, datozen urteotarako lan hildo berriak ezartzen lagunduko duen konfidantzazko harreman sendoa finkatu ahalko dugu adierazitu Ayerdik. Konpromiso berri honen sinaketan Nafarroko ordezkaritza aste honetan Asiako herrialde erraldoian zehar egiten ari den bidaiaren barruan gauzatu da. Sinatutako akordioaz gain ordezkaritza Xangaiera abiatuko da Sial Txina azokan parte hartzeko. Hauxe da nekazaritzako elikadura sektorearen Asiako topaketa nagusia eta foru komunitatearen ordezkariak sostengua adieraziko diete azonkan parte hartzen duten enpresa nafarrei. Gansu probintzia zedaren bidean kokatuta dago eta historikoki garrantzi handiko lekua izan da merkataritzaren naiz kulturaren ikuspegitik. Azken urteotan, probintzionen garapena sustatzea izan da Txinako gobernuaren helburu nagusietako bat. Zetaren bide berria deritzon ekimena izenaz ere ezagutzen da, 3 kontinente barne hartu eta 150.000 milioi dolarretik gorako inbertsioa duen asmo handiko proiektu bati atxikita dago. Gansu probintzia da, megaproiektu honetako ate berria eta hortik sortua da, Nafarroak Asiako herrialde erraldoiko probintzia horrekin dituen harremanak sendotzeko interesa. Nafarroko gobernuaren eta Gansu probintziaren arteko lehendabiziko lankidetza hitzarmena 2008an sinatu zen. Bi lurralden arteko adiskidantza harremanak bultzatu eta industria, nekazaritza, energia, zientzia eta teknologia, kultura eta turismoaren arloko lankidetza sustatzeko. 2017an akordioa berreskuratu eta berritu zuten garapen ekonomikoko lehendakari ordea Manu Ayerdik eta Gansu probintziako herri kongresuaren batzorde iraunkorreko lehendakari ordea Luo Xiaook. Nafarroa eta Gansuren arteko harremanen berraktibazioaren ondorioz 2017ko iraian Nafarroko ordezkaritza bat Txinara aldera joan zen. Gansu probintziako aginterekin elkarrizketatu eta zetaren bide berriari buruzko nazioarteko biltzar baten parte hartzeko asmoz. Maiatzaren 17an ospatu ohi den LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren karietara Nafarroko gobernuak honako adierazpen instituzional hau onartu du. Maiatzaren 17an LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatzen dugu. Lesbofobia, homofobia, transmofobia, naiz bifobia delako konzeptuan sartuz aniztasun afektibo sexualaren eta genero anistasunaren aurkako gorrotoaren, errepresioaren eta indarkeriaren adierazpena. Egun honetan duela 28 urte osasunaren munduko egunak eritasunen zerrendetik kendu zuen homosexualitatea. Gogoan izan behar da egun ere 72 herrialdek sexu bereko personen arteko harremanak kriminalizatzen dituztela eta zenbait legeriatan heriotza zigorra ere ezarri altzaiela. Gure azkenaldiko historian ere LGTBI komunitateak errepresio sozial eta politikoa pairatu du. Nafarroko parlamentuak gay, lesbiana, bisexual, transexual, transgenero eta intersexualen eskubideak bermatu eta garatzen dituen foru legea onartu zuen iazko ekainan. Giza eskubideen testu ingurutik Nafarroko gobernuak konpromiso sendoa adierazi nahi du sexu orientazioagatik, genero adierazpenagatik, naiz sexu edo genero identitateagatik ezein persona diskriminatua ez izateko helburuarekin.
LGTBI politiken aldeko konpromiso hau hezkuntza, osasuna, kultura, ekonomia, gizartea eta bestelako esparruei dagozkien zeharkako politikak abian jarriz gauzatu da. Era berean, Nafarroan lehendabiziko aldiz sexu eta genero aniztasunari arreta emateko zerbitzu publiko abiarazi da eta administrazioaren barruan sortutako berariazko arreta arloaren bitartez foru lege bateri dagokion diagnostikoa eta ekintza plana lantzen ari da gaur egon. Gure ingurune hurbilean kolektibo honen bistaratze eta onarpen sozialerako aurrepauso handiak ematen diren arren, ezin dugu esan oraindik aniztasun guztiak errespetatu eta baloratzen dituen gizarte batean bizi garenik. Hortaz, gobernu honek persona guztien giza eskubidekiko errespetua sustatzen jarraitzeko konpromisoari eutsiz lanean jarraituko du Nafarroan bizi garen persona guztion berdintasun soziala lortzearen alde. Norberaren sexu orientazioa, genero adierazpena naiz sexu edo genero identitate kontuan hartu gabe. Era berean, gobernuak aniztasun afektibo sexualaren eta genero aniztasunaren aldeko politikak bultzatzen jarraituko du, genero sailarkotasunetik begiratuta. Aniztasun eta askatasun afektibo sexualarekiko, genero aniztasun eta askatasunarekiko, eta persona guztien askatasunarekiko erabateko errespetua lortzearen aldeko borrokan lesbiana, gai, trans, bisexual eta intersexualen mugimenduari agertutako sostengutik abiatuta, gobernuak erabateko errefusa adierazi nahi du lesbiana, gay, transexual, transgenero eta intersexualen aurkako edozein indarkeria edo diskriminazio motaren aurrean eta elkartasuna helarazi nahi die sexu edo genero orientazioagatik, adierazpenegatik, naiz identitateagatik zein nahi indarkeria jasan duten persona guztiei. Gobernuaren bileraren ondoko prentsaurrekoan herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilaria Nagollok nabarmendu du hauxe dela foru exekutiboak LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguneko ospakizunarekin bat egiten duen lehendabiziko aldia, kontzeptu horren barnean sartuz aniztasun afektibo sexualaren eta genero aniztasunaren aurkako gorrotoaren, zapalkuntzaren eta indarkeriaren adierazpena. Horrekin batera Ollok Nafarroko gobernuak esparru honetan gauzatutako ekintza nagusien errepaso egin du. Adriana Eranzuz Azpilkueta Iruindarraren Iruña argien hiria kartelak iragarriko ditu 2018ko San Ferminak. Gazteluko plazan dantzan dauden erraldoi Amerikarren erritmoan dator iragarpena. Iruña aldarrikatzen du argien aniztasunaren eta harmoniaren hiri gisa. Eta Oscar saridun La La Land filmeko protagonistak. Dantzatzen nola ala agertzen zaizkigu, toko eta Braulia hiriaren erdian. Kartelak 5 zenbakidunak emandako 6.811 botoen, hau da 133,8 lortu du. Kartelak alde handiz irabazi die beste 7 proposamenei. 2.200 boto jaso ditu, bigarren geratu den azpigarrenak baino ia 900 boto gehiago. Adriana Eranzuz Azpilkueta da San Ferminak iragarriko dituen kartelaren diseinatzailea eta hori lortu duen 5. emakumea. 1974an Francis Bartolitzik eta Pedro Lozano de Sotesek sinatu zuten kartela eta 2004an Marta Coronadok eta Mikel Urmenetak. 2006an agertzen da berriz emakume baten izena egilaren tokian. Cristina Calvok bere bakarkako lanarekin lortu zuen San Ferminetako kartelen nazioarteko lehiaketako saria. 3 kartel horiek lehiaketa bidez hautatu ziren. Lehiaketa bidez ere, baina herri bozketa tartean Elisabet Bardonabak bildutako botoen 126 lortu zuen hiriaren mapa bat islatzen zuen kartelari esker. Hori horrela, Eranzuz da herri bozketa bidez lehiaketa irabazi duen 2. emakumea. Lana gainera beste zenbait gauzengatik da mugarri, egileak erraldoien konparsa berreskuratu eta kartelera ekarri du. Kartelean azkeneko aldiz agertu zirela 30 urte igaro direnean, eta duela mende batetik ona ahaztuta zirudien Gazteluko plaza ere marraztu du.
Adriana Eranzuz Azpilkueta enpresan zientzietan diplomatura da Nafarroko Unibertsitate Publikoan eta goi mailako teknikaria arte plastikoetan eta diseinuan. Dekorazioko proiektu eta obren zuzendaritzan. Gaur egun saltoki bat dauka bigarren zabalgunean eta bertan sortu eta neurrira egiten ditu buru apaingarriak eta osagarriak. Esparru horren barruan ezer bereizgarririk bilatzen duten bezerendako. Etorkizuna Nafarroan eskulelopean Nafarroko armarria irudikatuko duen giza armarria osatzera deitu du Nafarroko gure eskudagok larunbaterako, Iruñako Gaztelu plazan. 3 helburu nagusi izango ditu ekimenak. Nafarren erabakitzeko borondatea agerian uztea, elementu simboliko bat erabiliz. Ekainaren 10ko gizakateari begira jende parte hartzera animatzea eta indarrak biltzea etorkizunari heltzeko. Datozen hilabeteotan Nafarro osoan erabakimenaren auzia eztabaida politikoaren erdigunean jartzeko determinazio du herri mugimenduak. Nafarroa garaiko herritarrok gero eta argiago dugu hemen bertan erabaki nahi dugula eta gai guztietan erabaki nahi dugula. Halaber inoiz baino argiago dugu Nafarroaren etorkizuna Nafarran esku nahi dugula. Erabakitzea denon kontua da, herritar guztiei dagokigu. Etorkizuna denon artean eraiki behar dugulako. Gure esku dagoeranen ustez herritarrok ezinbestean mugitu beharra daukagu erabakitzeko eskubideari bidea zabaltzeko. Horregatik maiatzaren 19irako erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizazio berezi bat antolatu dugu Iruñako Gaztelu plazan. Nafarron erabakimena adierazteko giza armarria. Elastiko eta zapi gorriz jantzita eskuz esku elkar lotuz gizakate txikiak osatuko ditugu guztien artean Nafarroko armarria irudikatzeko. Nafarroko gobernuak maiatzean itxi ditu 4 finantza erakundek zorra eta maileguak birfinantzatzeko emandako zenbait eragiketa eta era horretan foroaren dirukutxan 8,6 milioi euro aurreztuko ditu aurten, batez bertze 12,3 urteko denboraldian. Beraz guztira 105 milioi euro aurreztuko ditu denboraldi horretan. Horrela jakinarazi du Ogasun eta Finantza Politikako Mikel Aranburu kontseilariak gobernuak asteazkenean egin zuen bileran. Aranbururen arabera eragiketa arrakastatsua izan da. Nafarroak finantza arloan duen sendotasuna eta merkatuei ematen dien konfidantza erakusten baitu. Horrez gain kontseilariak adierazi du foru komunitatea dela 20 urteko eperako finantzaketa hain baxua lortu duen bakarra. Finantzaketa prozesuaren kanpo balorazioan Nafarroari helarazi dion moduan. Zehazki, Nafarroko gobernuak 206 milioi euroko finantzaketa premia bete ditu, batez beste 1,1 tasarekin. Finantzatuta zeuden 1,5 aurrean, eta batez bertze 12,3 urteko bizitzarekin. 4 finantza erakunderekin egindako eragiketen epe ezberdineko maileguak eta bonuak sartzen dira. 6,5 urtetik 19 urtera bitarte. Baitere altxorraren gaineko diferentzial ezberdinekin egindakoak eta tartean aipatu behar dira Kutxabanken mailegu bat altxorraren gaineko diferentziala oinarrizko 5 puntu gutxiagorekin eta beste bat Banko Sabadelekin altxorraren azpitik oinarrizko puntu batekin. 9 finantza erakundek egindako eskaintzen bitartez guztira 722 milioi euro lortu dira, hau da, estali beharreko premiak 3 bider gehiago gainditu dira. Eta kontseilariaren arabera hori Nafarroaren finantza kaudimenaren beste seinale bada. Kantu eta hitzaren lehendabiziko kontzertua izanen da gaur erraldoien txokoan arratsaldeko 8:30. Formatu txikiko kontzertuak dira eta maiatzaren 28 bitarte 7 kontzertuz disfrutatzeko aukera izanen dugu. Hitzordua erraxa da gogorazteko ostegunero arratsaldeko 8:30. Miss taldea egonen da gaur. Miren Narbaizak eibartarrak Napoka hiria bikoteko kidea izan den
Ander Mujikarekin batera osatu zuten Miss taldea. Elkarrekin 5 argitalpena atera zituzten eta 100 eszenatoki eta bizipen konpartitu zituzten 2017an bikotea desegin zen arte. Beste talde batzuekin ere aritu izan da, bestea beste, Perlak, Joseba B, Lenoir eta Dual Splitak, ahotsarekin, teklatuekin eta gitarra jotzen. Miss Narbaizaren bakarkako proiektu berria da eta bueltari eusten bere lehen lana, diskoa Joseba Balestena, musikari beratarrak ekoiztu du eta hark egin ditu konposizioen moldaketak. 8 pieza berezi ibilitako bidearen erakusgarri. Giro ilunak eta tempo goxoak bizitasun eta erritmo handiagoko uneekin bat eginda, beti ere ahots berezi bat ardatzen dutela. Zerua lainotxo egongo da tarteka, ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da egunean zehar, temperatura maksimoak gutxi igoko dira. Hortziralean zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da, baliteke zaparrada trumoitxure bat botatzea, ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da egunean zehar. Temperatura minimoak gutxi igoko dira eta maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Loxin 2002 zuzendaritzako 36 lagun kaleratu nahi dituela eta langileek mugagabeko greba hasi dute. Gaur goizean manifestazio egin dute Iruñan. Nafarroak Txinako Gansu probintziarekiko konpromisoa indartu du 2018rako lankidetza plan baten bitartez. Nafarroko gobernuaren adierazpen instituzionala LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren karietara foru exekutiboak hainbat ekintza bideratu ditu kolektibo honen alde, Ollo kontseilariak prentsaurrekoan adierazi duenez. Adriana Eranzuz Azpilkuetaren Iruña argien hiria izeneko kartelak iragarriko ditu 2018ko San Ferminak, Gazteluko plazan dantzan ari diren erraldoi amerikarren erritmoarekin bat. Etorkizuna Nafarroan esku goiburuarekin osatuko dute giza armarria larunbatean Iruñako Gaztelu plazan. Nafarroak 105 milioi euro aurreztuko ditu 12 urteetan, birfinantzatzeko foru komunitateak autonomi komunitate bat 20 urteko epean finantzatzeko kosturik baxuena lortu du. Kantu eta hitza zikloaren barne Miss taldearen kontzertua gaur erraldoien txokoan Ilunabarreko 8:30. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.